Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Bai, gaurkoan prestatu behar dugu arraina labean eskabetxatua. Hori, bertzen modu bat egiteko arrainak, bisua bezala. Arraina. Naiz eta erreken errekuperazio gaitasuna arrasa handia izan, haien etorkizuna hein batean gure eskutan dago. Egin behar dugu arraina labean eskabetxatua. Hortarako, beharko dugu arraina, kendu diguna ezurre, erdikoa, tapatzen dugu labeko fuente batean, horrela. Eta orain, estaliko dugu tipulakin. Atza pixko bat, botako dugu. Orduan, tipula. Erremu hostoa. Piper beltza. Pikor batzu, lo pikor. Eta botako dugu jerezko ozpina eta olioa doblea. Horrela, eta hau labera botako dugu, sartuko dugu barkatu. Orduen, sartuko dugu labean, labea 30 gradutan egongo da eta 20 minuto sartuko dugu. Horrela. Dagoeneko 20 minuto pasatu izin dire eta gure arraina uste dutzen bezala prest dago. Hemen duzue arraina labean eskabetxatua. Akusi zein errez egin dugun platera hau, bakarrik labean sartzea, ez dugu bertzerik egin, eta hau olola jaten aldugu, edo bertzenaz laguntzen aldugu, azagorri batekin edo jogur salsa batekin, orden gourmet plater bat izango dugu. Osagaiak, 600 gramo arrain garbi, tipul bat, erramu hosto bat, 200 mililitro jerez ozpin, 200 mililitro olio, 4 piper beltzale, gatza, jogurta egiteko osagaiak, 6 jogurt, perexil xeatua, kumino eotua, piperbeltz eotua, azukre koilara bat, gatza.